esku mugitu ze hori. Hola. Gogorra izango dira oposaketak, Non prestatzen zate? Ia dena nire bakarrik egon nintzen bidea bete eta batekin donostian Bizartu izan, 23 Bai, idazkaria zaudeko espedentzietan, espedentzia por maternidad hartu zuen, sartu nintzen, eta gero ja, berak nola hartzen zuen media formada. Hori tekniko plaza atera zuten, aurkeztu nintzen, eta, jazta da. Primera. Bai. Hombre, jendea eta hola, bai. Etxea eta jendea, bakizu gaiak beti hain desberdinak izanik. Jendea baino gehiago, ja dena. Bai. Toda una vida. Ez zentu zen, ez? Hau periodista, Diario Vasco eta Noticias de Gipuzkoa. Diario Vasco Montilla eta Noticias. Eta baita lore faltaria. Bueno, arratsalde on denori. Gaurko osoko bilkuran, nik uste eta aurreko urteko urrian bezala gai nagusia ordenantza fiskalen onarpena izango da. Berez dana gaudela uste dut, Karmelena izunean hasi ingo gara. Bai, lehenengo puntua, akta hau onartzea, urriaren 4ko ohizko osoko bilkurakoa. Onartutzat gelditzen da. Bigarrengo puntua, alkate dekretuen berri ematea, irailaren 1-tik. Hirugarrengo puntua, ordenantza fiskalaren hasierako onarpena. Bai, igual olatzek esan duen bezala, hori da urtero urrian egiten deun puntu bat. Kasu honetan, gaur hemen aprobatuko dian ordenantza fiskalak izango zidan, urrengo 2017 urtean indarrean sartuko zirenak. Nik egingo nukena izango zen, batzordean indako proposamenak azaltzeko, egingo nukena izango zen banatu lau zatitan, edo niretzat bentzat lau zati importantetan.
lehenengo zatia izango zen zerga eta tasen desberdinen igoera, eta izango zen hemen egin duguna da, beste urteetan bezala, kontutan hartu Hego Euskal Herriko KPI-a edo IPC-a, kasu honetan aurten positiboa gatu da, joan den urtean adibidez negatibo, eta aurten zenbakia hartu duguna izan da urrian 14an argitaratu zana, eta izan da plus 0,375 puntuksekoa. Hoi aplikatuko zen zergak eta tasetan. Beste alde batetik, hemendik kanpo gelditzen dena da urtero bezala baita ere, hondakina bilketari aplikatzen zaion tasa, aurten baita ere proposatzen duguna izango zen aldatzea edo iotzea 1,5%, urtero bezala, eta honekin lortu nahi genuna zen, dagoen aldea, kostoa eta jasotzen duguna tasaren bidez, izango zen alde hori mantentzea ez, nahi genuna zen txikiagotzea. Eta kasu honetan hori lortzen dugu 1,5%. Orduan, proposatzen duguna da, beste urtean bezala 1,5%ko igoera. Beste alde batetik, kasu honetan, indeguna izan da famili ugarien obariak, eta hemen ikusten genuna zen nolabait, famili ugariak, obariak eskatzeko gunen, datak edo epeak, data gehien bat, desberdinak izate ziela urtean zehar. Orduan ikusten genuna zen, familiaren zat izate zen lio bat, eta beraien nolabait gestioak errestatzeko proposatzen duguna da data guztiak bateratzea. Orduan egingo zutena izango zen udaletxea etorri, eta egun baten egingo zutena izango zen paper guztiak bete. Bete ondoren, eskatuko zaizkie, urtero eskatzen zaizkien gauzak, eta eskaera behin eginezkeo automatikoki hurrengo urtean aplikatu ingo zen, beti noski, beteko balin bazuten familia ugarien bete barrituzten baldintzak. Eta horretarako aldetik, aurretik udaletxari emango zioten eskumena edo eskubidea nolabait begiratzeko aber betetzen duten familia ugariek obariak jasotzeko bete behar dituzten baldintzak. Gero beste alde batetik, familia ugariarekin batera, aurten Gipuzkoako Foru Aldunditik ematen duten baimena, trakzio mekanikoko ibilgailuen zerga nolabait obaria jartzea ondo iruditzen bazitzaigun. Gero eskumenan gelditzen zen, eta orduan gure proposamena zen, aurkeztea 130ko obaria, kotxea turismoa izan da, 5 eserleku edo gehiago edukita, eta beti bere potentzia 14 zaldi fiskalak izan da, 14 zaldi fiskala baino gutxiago balin bazeukaten. Eta gero beste alde batetik, 5. aldaketa hola importantea ikusten duguna edo proposatzen genuna zen merkatuarekin lotuta, eta hemen larun bateko merkatua kontutan hartzen baditugu edukiko genuke alde batetik Euskal Herri plazan jartzen diren saitzaileek ikusten zuten, salmentanek ez dijo aztela ondo, orduan eskatu ziguten bere tasak errebisatzea, ordaintzen dutena, 3 hilabetero ordaintzen dutena, errebisatzea, orduan errebisatu dugu eta proposatzen duguna da tasa jaistea 1,5%. Eta gero beste alde batetik zerkausin larun baten egiten den azoka kontutan hartuta, hor beti bereiztu izan duguna da alde batetik ekitzaileek eta beste alde batetik saltzaileek, eta hor beraiekin adostu izan dena da, ekitzaileek edo nik baskotan esaten dutena baserritarrak, egingo zutena izango zen ordaindu 0,55 euro erabiltzen duten egunero mai bakoitzarekiko. Eta gero beste alde batetik, saltzaileek hor ikusi genuen, zeola lio bat zenbakien artean ez ginela inork aklaratzen, eta azkenean beraientzat inongo aldaketarik ez eoteko, aurreko ordenantzatan jartzezuna 3,25, pasatzen duguna da urten proposatzea 2 euro egunero mai bakoitzarekiko. Eta horiek izango zian, izan zian guk batzordean planteatu izan genituen proposamenak eta honeak hartzitugunak. Cristian? Lore? Begoñak azaldun bezala, 2017ko ordenantza fiskalak ohiko igoerak jasotze ditu orokorrean, KPI-a eta hondakinen bilketako tasa izangoa azken urteetan bezala 1,5%ko igoera jasango lukena. Zentzu hortan, onartzeko arazoik ez genuken izango proposamen tekniko arrunt bat kontsideratu ezakeu,
baino bai buruari zein bihotzari kasu eginez ezingo genuke proposamen hau onartu. Hondakina biltzeko tasa igotzera behartuta zaudete, Gipuzkoako Foru Aldundiak, PNV eta PSek osatzen dezuen Gipuzkoako Foru Aldundiak errauskailua egin nahi edo behar dezuelako. 35 urteetarako 1.500 milioi euro ordaintzera behartuta gaude Gipuzkoar guztiak, eta zentzu hortan mankomunitateak, udalak eta herritarrok. Eta hau ahalbidetzeko GHKak mankomunitatei kobratzen dion zenbatekoan urte hasieran kostuak areagotu zen dituzten. Bere momentuan, oraindik Jose Ignacio Mentzeola aipatu genituen aurrekontuak onartzerako garaian orduan zurrumurruak zeuden, da geroia badakigu Tolosan errefuxiaren kostua 20% igo zaiola eta organikoarena 56%. Eta horren ondorioz datozen igoerak. Eta udal bakoitzak aplikatu beharrekoak. Beraz, hori guretzat onartezina da. Guk tasak onartze genituen momentuan eta aipatze genuen eta beste irizpide bat bageneukan ere, hondakin bilketako tasak helburu behartzula izan sortzapenaren araberako tasa izatea. Iaz sortzapen araberako aldagai hori ezabatu zenuten eta ez da beste inolako planteamendurik egin horretarako. Beraz, ordainketa jarraitzeu injustua izaten. Horren ondorioz, talen esan bezala, gure ustez, horren igoera guzti hauek errauskailua finantzatzerako aplikatzen dituzuenez, ordenantza hauen kontra bozkatuko dugu. Bueno, adierazi da, ez? Ordenantza fiskalan aldaketa izaten da erreferentzi bezala hartzen da beti KPI-aren adierazle hori, ezta? Eta badaude salbuespen batzuk, eta haietako bat da zaborren tasarena. Zaborren tasaren 5%ko igoera, bai Begoñak eta bai Lorek esan duten bezala, 5%koa izan da. Arrazoia ez da errauskailua finantzatzen dela 5% horrekin, baizik eta Begoñak adierazu duen bezala, kostoa eta ordainketan arteko alde hori murruzten joatea. Hori ez da orain hartu den erabakia, baizik eta orain dela urte asko hartu den erabakia izan da udaletxe honetan. Halare, gainera azpimarratu nahi dut, sistema aldatu ez bagenu, igoera seguraski handigoa izango litzatekela. Bai adierazi nahi dut ordenantza hauetan baita ere, Begoñak aipatu du, baina zerkausiko ordenantzan berrikuntza horiek, ez? Berrikuntza horiek aipatzen dira, ekoizle, baserritar eta saltzaileekin batera udalak egiten ari den lan horren ildotik, ez? Uste eta azpimarratzekoa dela eta komentatu nahi duen. Beraz, Karmelen nahi duzunean, bozkatzera pasako. Ez, argitzea errenez, ez daukagu arazoik eta horretik aipatuet kostuak estaltzeko dala eta aurreko gure legealdian ere hala zan. Eta gero aipatuzu, igoera handiagoa izango zala sistema aldatu da eta hortxe da azaldu nahi nun koiska eta badirudik ez dela ulertu. Arrazoi, sistema galestiagotuko zen, GHKak, PNVek eta PSek gobernatzen dezuen GHK hortan kostuak hilo dielako eta penalizatzen nahi zeatelako areagotu dezuela penalizazioa organikoa biltzen duten herriena, datuak ikusita. Hoi adierazi nahi nun, kostu horiek hilo dielako, edo zein izan da ere sistema, zen nila ez nahi zor sartuko, bai 72 euro ordeintzetikan organikoa biltzea, momentu honetan egia ordaintzen 112 euro. Eta askoz, errefuxian ere igoera izan da, baino ez da inbestekoa. Orduan, noski, ordainketa sistema berri honek ondo egiten duten herriei areagotze izkiek kostuak. Hoxe argitu nahi nun. Bakoitzak bere interpretazioa egin dezakela, orain ordenantza fiskal hauetan onartzen ari gian zabor tasa ez diola erreferentzia egiten GHKan egiten den kudeaketari, baizik eta Tolosan egiten den bilketari mankomunitateen bitartez. Karmele. Diktamenarekin ados daudenak, kontra, onartuta gelditzen dira.
hurrengo puntua, Euskal Fondoak aurkeztu duen adierazpen instituzionala. Bai, urriaren 17an jaso genduen Euskal Fondoak egindako proposatutako mozioa osoko bilkura honetan onartzeko eta irakurriko dizuet. Iragan igandean urriak 9 Marokoko gobernuak okupatuta duen Mendebaldeko Saharako eremuan sartzeko aukera ukatu zion giza eskubideen behatzaileen Euskal Ordezkaritza bati. Euskal Ordezkaritza hori kide hauek osatzen dute Carlos Martín Beristain eta Gloria Guzmán jaun-andreek Euskal Herriko Unibertsitateko Hegoa Nazioarteko Lankidetza eta Garapenari buruzko ikasketa institutuko kideak eta Arantxa Atxakonek giza eskubideen behaketarako nazioarteko elkarteko kideak. Aiunera egindako bisita Aast Saharar Biktimen elkartearen gonbidapenez egin zen. Elkarteak duela hilabete batzuetatik ona Marokoar agintariei baimena du funtzionatzeko. Aast elkarteak biktimentzako lehen jardunaldiak antolatzen ari da egunotan, baita bi txosten hauen aurkezpena ere, memoriaren oasia, giza eskubideen urreketari buruzkoa eta meheres itxaropen posiblea, Hegoak eta Arantzadi zientzia elkarteko talde batek Francisco Etxeberria jaunarekin batera aurkitutako bi hobi komunei buruzkoa. Hobiotan 8 desagerrarazi zeuden. Ikerketa lana Saharako biktima eta erakundeekin partekatzeko ekimen hau hain zuzen, giza eskubideen alorreko edozein ikerketa prozesuaren parte bada. Horrez gain, Euskal Fondoak lagundutako ikerketa proiektu baten parte ere bada. Hori guztia kontutan hartuta honako hau adierazten dugu. Lehenengoa, aurka egiten diogu giza eskubideen behatzaile eta ikertzaile ezagunek osatutako talde horri sarbidea ukatzeari. Sarbidea ukatzeak agerian uzten du ez dagoela biktimen eskubideak aitortzeko interesik eta zein zaila den haien lana bultzatu dezaketen persona eta erakundeekin harremanetan egotea. Ukapen hori zuzenbidearen aurkakoa izateaz gainera, Saharako egoera hobetzeko beste oztopo bada kontutan hartuta zein den helburua. Hain zuzen, giza eskubideen errespetua izan dadila gatazkaren irtenbide politikorako oinarria. Egin beharreko jardueran, besteak beste, kontu hauek aztertu nahi ziren. Desagerrarazitako biktimen egoera eta persona guztiak desagerrarazpenen aurka babesteko nazioarteko hitzarmenaren 24. artikuluko 7. paragrafoa. Marokok sinatutako hitzarmen horretan honako hau adierazten da. Bermatu egingo zaie eskubidea dutela desagerrarazpenen inguru nabarrak eta desagerrarazitakoen egoera ezartzen laguntzeko eta desagerrarazitako biktimei laguntzeko erakunde eta elkarteak askatasunez eratzeko eta horietan libreki parte hartzeko. Bigarrena berriro ere adierazten dugu Saharar herriarekiko elkartasuna nazioarteko zuzenbideak eta nazio batuen hainbat eta hainbat ebazpenek babestutako aldarrikapenei dagokionez. Zehazki, egunero bitarteko baketsuen bidez egoera horren aurka borrokatzen diren Saharar emakume aktivistekiko hurbiltasuna adierazi nahi dugu. Hain justu, haien egoera aztertu nahi zuen aipatutako behatzaile taldeak. Hirugarrena, eskerrak eman nahi dizkiegu behatzaile taldeari eta taldeak Mendebaldeko Saharan giza eskubideen alde egiten duen lan eskuzabala babesten duten gizarte erakundeei. Zeregin hori justizianen eta giza duintasunarekiko errespetuaren adierazpen gailena den aldetik. Laugarrena, horren bestez, Marokoko gobernuaren aurrean egin beharreko ekintza guztiei heltzeko eskatzen diegu Espainiako gobernuari eta nazioarteko erakundeei. Giza eskubideen eta lankidetzaren alorrean lan egiten duten erakunde naiz elkartek askatasunez bisitatu ahal izateko Mendebaldeko Sahara. Hori edozein herrialderen gutxieneko baldintza da. Inor ezin da egon zuzenbidearen gainetik. Bosgarrena, berresten dugu Mendebaldeko Saharako giza eskubideen urraketa larriak ikertzeko proiektuarekin dugun konpromisoa. Hegoak nazioarteko lankidetza eta garapenari buruzko ikasketa institutuak eta Arantzadi zientzia elkartea garatua proiektuari esker aurrera bide garrantzitsua eginda egia ezagutzeari, justizia sustatzeari eta biktimei ordaina emateari dagokienez. Hori da mozioa, Euskal Fondoa badakizute laguntza tresna bat dala, harreman solidarioaren alde. Tolosako udala Euskal Fondoaren kideetako bat da, horregatik nazioarteko lankidetzara zuzentzen dugun finantzaketaren 10% Euskal Fondoak egiten dituen proiektuetara bideratzen dugu, eta gainera Tolosako udalak parte hartu zuen beste hainbat udalekin batera, Zarauzko udalarekin, Donostiko udalarekin, Hernani eta Urnietako udalarekin eta baita ere Gipuzkoako
foru aldundiarekin memoriaren oasiaren proiektu honetan. Beraz, gertatutakoa salatzeaz gainera noski mozioaren alde egingo dugu. Cristian? Bai, gabon guztioi, gauz txiki bat esan nahi, guk alderdi sozialistatik giza eskubideen alde eta defentsaren alde izan gara eta gaur ez da ezberdina izango eta horregatik mozioarekin bat gatozela. Ibai? Bai, gabon. Ez da lehenengo aldia, Mendebaldeko Saharar herriaren inguruan hitz egiten degula, pleno honetan, berai elkartasuna adierazten diegula. Urte asko, 51 urte okupazioaren edo okupaturiko lurraldeetan, eta Espainiar Estatuak 75ean herrialde hori utzi, abandonatu eta ondoren Marrokoseko tropak eta ejerzitoak herri oso bat, populazio oso bat desplazatu zuen, Martxa Berde deiturikoaren bidez, eta desplazamendu horien ondorioz sortu zian Argeleko kanpalekuak, gaur egun, udaran hortikan etortzen zaizkigu Tolosara, bertako umeak etortzen zaizkigu ona, desertuaren erdian bizi direlako, eta beraien herrietatikan desplazatuak izatearen ondorioz osasuna eta elikagaiak behar dituztelako eta tartean behar dutelako beraien bizi baldintzak hobetu eta area indarriagokin jutea. Orduan, jazarpen horren ondorioz dago bertako eta Mendebaldeko Saharako populazioa desplazatua, beraien lurrak okupatuak daude, horren erantzunkizun juridikoa Espainiar Estatuak du, gaur egun ere nazioarteko zuzenbidearen arabera, eta kuriosoa da, Cristian, zuko aipatzea, SOE, hau da alderdi sozialista izan den, irtenbidea bilatu ez dion erantzukizun handia daukan alderdi bat. Desplazamendu hauetan izan ziren hobiak eta eraildako pertsona eta saharar hauen hobiak egin zituzteneko kontuak, eta horren harira etorri izan Arantzadi eta Euskal Memoria Elkartearen artean sorturiko Memoriaren Oasia deituriko proiektua. Proiektua 2012an edo 2013an sortzen da, Tolosako udala hasiera-hasieratik gure legaldian sartzen da buru belarri, honetan oso argi genulako Tolosatikan eta udaletxe honetatik giza eskubideen gaia mahai gainean jartzen zen neurrian, Mendebaldeko Saharak zuen erroko arazoa, hau da gatazka politikoaren erroak, aterako zirela argitara. Inoiz hitz egiten ez ziren gaiak jorratzen hasi ziren, eta hor proiektuaren bidez, Memoriaren Oasia izeneko proiektuan bidez, saharauiak zekizkiten hobiak agertu arazi zituzten Mendebaldeko Sahara eta lurralde okupatuetako espazioan Arantzadiko eta Euskal Memoriako kideak. Proiektu horren eta hobi horien eta giza eskubide horien urraketatik ateatako txostenak aurkeztu behar zituzten Carlos Martín Beristain eta bere kideak Mendebaldeko Sahara lurralde okupatuan, eta bereiek izan zian, eta mozio honetan bereiekiko elkartasuna adierazten dugu, berei ez delako herrialdea sartzen utzi. Zer egingo ote duten horrelako prestigio, nazioarteko prestigioa duten pertsonak sartzen ez baldin badirete duzten. Zer egingo ez ote dute egingo bertako populazio sahararrak egin. Eta zer nolako jazarpenak ez ote dituzten bertako populazioko eta saharauiak jasango Mendebaldeko Saharan. Zentzu hortan argi genuen proiektu honetan egon behar ginela, oporra bakean bezalako proiektu humanitarioak dira, baino Mendebaldeko Saharan dagoen gatazka politikoa eta horri irtenbidea emateko argudioa jarri behar dira mahai gainean, eta horri eutsi behar zaio. Azken finean umeak etortzeari utzi behar diote, eta etortzeari utziko baliote esan nahi du beraien lurraldera joateko eskubidea bermatu egongo litzakela, gaur egun ez dagoena. Horregatikan mozionekin bat egiten dugu, baina ez bakarrik mozionekin baizik, eta Mendebaldeko Saharak autodeterminatzeko daukan eskubidearekin eta bere buruaren jabe egin eta bere askatasuna jorratzeko eta hartzeko eskuetan hartzeko daukan eskubidearekin bat egiten dugu, eta horregatik nola ez bat egingo dugu mozio honekin.
Bai, kezka bat adierazi nahi genuen osoko bilkuran, kezkatuta bai gaude Iurramendi egoitza kudeatzen ari den moduarekin. Azken zuzendaritza batzorden onartu genuen barne araudia, eta bertan jartzezun zuzendaritza batzordeak ohiko bilera hilean behin ingo zula, eta ez ohiko bilerak lehen bezalaxe lehendakariak eskatuta deituko ziela. Elena Basagoiti zuzendaria Gipuzkoako Foru Aldundia jun ondoren, eta jarri zenuten zuzendariak bere kontrako txostena otsailean jaso eta bere lanpostua utzita gero 3 zuzendaritza batzorde bakarrik inditeu, apirilean, ekainean eta urrian. Kontutan izan da, zuzendaritzakin geneuzkan gorabera guzti horiek. Eta hoi gutxi balitz, kabia bateratze prozesua gaineratu bartzaizkio gorabera guzti hauei. Zeinak Iurramendi egoitzaren etorkizuna zehaztuko. Galdetu izan detenetan, izan deunetan kabia prozesuaren inguruan, aipatu izan du zaigu, informazio auki bezain pronto jakinaraziko zitzaigula. Eta ara non, urriak 11an, prentxabidez enteatzen gean kabiako proposamena eta egutegiaz. Aste bete berandugo, batzorde zuzendaritza batzordean, hor agertze zaigu, behin betiko txostena. Behin betikoa diot, txostenera balima dijoaz, eta hor ja areagotu zen gure harridura, txostenean jasotzean bezala, eta bitako bat edo informazioa etzaigu pasa, edo txostenak gezurra dio. 2016ko apirila eta maiatzean informazioa biltzen izan dira egoitzan, 2016ko uztailean proposamena aurkeztu zaigu udaloi kontrastatu eta adosteko. Txostenean ere jasotzen du udal bakoitzeko ordezkariei, egoitzan gauden ordezkarioi ekarpenak egin, zalantzak argitu eta iritzia jasotzeko uztaileko behin-behineko txostena izango genula, eta ez dugu izan ezer juntan aipatu nizuen bezala urriaren 18 arte. Hortaz, behin betiko txosten aurkeztu diguztu eta ez dugu izan tarteik, nik uste nahiko ordezkaritza badeun EH Bilduko kideok, eta nahiko garrantzitsua izanik Iurramendiren etorkizuna idazten hasteko txostena baita bateratze txosten hau, ez dugu izan inolako tarteik ekarpenetarako. Gainera, eta aipatu nun bezala, Tolosako atalan, ja ez dakit nahi eta edo nahi gabe, baina gaizki dago jasota ordezkapenak iteko modua, hoi puntualizatzea aldea. Esan detena oso kezkatuta gaude gaiakin, ez dakidan informazioa eskutatzen aiote zeaten prozesu guzti honi dagokionean, edo utzikeria otedan, eta asko zeokerragoa litzateke bigarren hau. Halare, nik uste honi buelta eman behar dioula, aurreko legealdian garrantzia handia emate genion daukalako pilatzeitun langile kopuruagatik, eskaintzen duen zerbitzu onagatik, Iurramendiri dauduen garrantzia eman bartzaio, eta nik uste elkarrekin lanen hasteko garaia badala, hasiera ez diogu bate ona eman, baina nahiko bazen dute gure esku luzatzea izeu prozesu honetan elkarrekin aitzeko. Egia da legealdi hasieratikan Iurramendin aldaketa handiak egon direla. Ez nuke gora berak esango, garbi utzi nahi detelako Iurramendi egoitzak eskaintzen duen zerbitzua, egoiliarrei eta familiarrei eskaintzen dien zerbitzua, lehen ona zala eta orain ere oso ona dala, eta zerbitzuak ez dula inolako eragozpenik izan. Egia da, Iurramendi egoitzan zegoen zuzendariak, Elena Basagoitik orain kabia kudeatzen ari dela, eta horrek eragin dugula guri hainbat aldaketa egitea Iurramendi egoitzan. Izan dela beste zuzendari bat eta orain beste badagoela, eta aldaketa horiek ez bakarrik zuzendaritzakoak, baizik eta antolaketan bertan izan dialako beste hainbat aldaketa, horrelako zailtasun batzuk izan ditugula bidean, zailtasunai aurre egin zaiela ondo, eta zerbitzuak ez dula inolako erreparorik izan, hori garbi utzi nahi nuke. Kabia ez da legealdi honetan sortzen, kabia aurreko legealdian sortzen da, 2014ko azaroan sortzen da kabia, eta 2015 urtean kabiak ez du aurrekonturik, 2015ko maiatzaren 4ean egia da
hitzarmena egite sinatzen dula 4 egoitzekin, Bilagona, Azkoiti, Elgoibar eta Zumaiarekin, egia da baita ere, garai horretan, kudeaketa oraindik ere udalenen esku gertatzen dela eta kabiaren bitartez kudeatuko direla egoitza horiek 2016 urteko urtarriletik aurrera. 2014tikan legealdi berrira iristen geraneako, nik ez dakit naiz gogoratzen zuek inolako informazioa pasatzen utenik orduan oposizioan genden taldeari kabiaren inguruan. Ez naiz gogoratzen, seguraski etzalako izan, hori ere esan nahi nuke. Bueno, legealdi honen hasieran, batzar nagusietan, enkargua egiten diote kabiari, 9 hilabeteko epean egutegia, bateratze prozesua eta plan ekonomikoa aurkezteko. Agindua ematen diete eta agindu hori bete ahal izateko kabiak egoitza guztiak pasatzen ditu jakiteko zein da egoitza bakoitzaren egoera eta izaera. Hori da egin dituen bilerak. Galdetu dut, banekielako, susmoa manuelako hori plenuan gaur komentatuko zenuela, galdetu dut, beste egoitzatan zenekin elkartu diran informazio hori jasotzeko. Begiratu dut, deialdia nola egin zuten, bilera horien deialdia, eta bilera horien deialdia, eta bilera horiek izan dira egoitzaren zuzendaritzarekin eta dagokion arduradun politikoarekin, herri batzutan alkatea da, eta beste batzutan zinegotzi arduraduna. Ez dugu egin herri hontan, beste herrietan egin eztan ezer, hori ere garbi utzi nahi dut. Egutegi hori aurkezten da orain, urrian egin dugu zuzendaritza batzordea, eta aurkezten den dokumentu hori eraman dugu zuzendaritza batzordera. Ez adosteko, zatekan dokumentu hori ez da adosten udalekin, baizik eta da, batzar nagusietak egiten dien enkargua kabiari, egutegi hori egiteko, eta hori da egutegiaren proposamena. Batzar nagusietan uste dut bilduko ordezkariak ere badirela, eta aukera izango dutela, pentsatzen dut bere iritzia ere emateko. Ez dakit besterik badezuten. Ez dakit ez da nondik hasi. Aurreko legealdiari indiozun erreferentzia, eta zuekin askotan erabili barrizatuet eskerrak aktak hor egon badauden. Ze ordena idatzita jasotzea eta bai bazen eukaten gertatzen ari zanaren berri kabiari zegokionean. Bai gizarte zerbitzutako departamentuan eta baita Jurramendiko zuzendaritza batzordean, eta idatzita daude, eta hor daude aktak. Beraz, ez etzazu esan, etzen eukatenik informazioik. 2015ko aurrekontuetan islada bazeukan kabian, ze hortxe pasazien aipatu dituzun egoitza horiek, Bilagona, Azkoiti eta Barroiek, eta zuzendaritza batzordean aipatu nizuen bezala, kabiak ez zuen aurrera jarraitu eta blokeatuta gelditu zen, Gipuzkoako Foru Aldundian, han ez dakit nola ditze zaien kredito aldaketak itxeian, beste izen badaukan hortan, kontrakoa bozkatu zenutelako, eta beraz, ekarpen gehiago etzeolako lasarteko egoitza kabian sarteko. Beraz, momentu hartan, PNV-ek eta PSE-ek oztopatu zuten prozedura guztioi aurrera ematea. Hoi argituta eta hoi juntan ere aipatu non, da hor idatzita daude. Nik ez dizut eskatzen bilera horietan parte hartzea, ze zalantza egabe, azkenen udal gobernuan zuek zaudete, zuek erabakitze zuen nola kudeatu nahi, baina bertintzait beste herrik zeiteuen, azkenen guri Tolosan nola kudeatzen deun inporta zaigu, baina ez legoke gaizki informazioa partekatzea eta hori da eskatzen nahi nitzana, ez bilera eta horietan parte hartzea, eta azkenen oain biali dezue korrika eta presaka uztaileko behin-behineko txostena. Bate gaizki ez litzake egongo uztailen behin-behineko txosten hori guztiok eukitzea, behintzat, 4 urte horietan zehar gure ondo edo gaizki gure aportazioa egiten haitu galako Jurramendin, ez hautzu deulako eta ekarpenak itea egon baleu delako, zenoski egutegian ez, baina lantzen aizeaten ereduan bai nik ustet proposamenak itea eukiko genituzkela. Eta berriro diot, espero hasiera ez deu bate hona izan, nik gustatuko litzaiak eta nire eskoa luzatzea izuet, pixkat naka prozesuntan aurrea juteko, zenoski zerbitzua ez da kaltetua
izan, eta ez da inoiz izango bertan dauzkeun langileegetik, eta horretik diot daukan garrantzia daukala, eta gu ordezkari gisa garrantzi horren jakitun izan da, elkarrekin lanitzea ez leokela bate gaizki. Pixka bat argitu nahi dut, puntu hau galdera erreguna da, galdera bat iteko eta erantzuteko, ez da konversazio bat eukitzeko, esan nahi dizut aurrera begira. Baina, esan dituzunarekin, amaitzeko, pentsazazu kabiak aurrekontu izango zuen sortu zanean, aipatu dut, egintzian hitzarmenak lau egoitza horiekin hitzartu zirela, baina kudeaketa udalen esku geratu zela etzekelako aurrekonturik, zifarik ere etzuela. Pixkat, nik uste dut nahikoa adierazgarria dela, ez? Informazioa partekatzearena nik uste dut egiten ari gerala, eta nik uste dut ondo egela, segurazki egin dezakegu hobeto, egingo dugu. Saiatuko gera, eta nik eskua luzatzen dezunean, ni ere saiatuko naiz, gure posizioak pixka bat, behintza bat gertuago egoten. Besteik? Bai, gaixo, nege nuke zoriondu Xabier Olarra, ez, literaturritzupenaren Euskadi saria, Janes Joisen Ulises lana euskera ekartzegatik. Eta baita ere zoriondu Xabier Artola eta Idoia Besada, segurako Euskal Herriko txapelketan, 40. urte borobilo hortan, udaberriko kartelak zioen bezala goia jo dutelako. Eta baita, zait gaur, ahotsa ez dago guzona. Zer, atzeaka, bale, venga, jangabe. Eta, bueno, baita ere, Xabier eta Idoia eta zaparte, debai guatu, Valejotaz, irakaslea o maixua, nik uste hemen mai hontan bueltan gaudenak bere eskutatik gainentzuna pasageala, eta, bueno, maixua ditu beharko jaula irakaslea baino, eta gukin batzuk mintzatetzun esita hondik euki, baina beste batzukin kristona. Orduan, badenak zorin dut, hau da berri taldea ere bai noski. Venga. Nik aipatu dian zorion agur hauei, gehitu nahiko nioke, pasadan asteburu honetan izan dugu Minbiziaren elkarteko festa Tolosan mikologikaren edizioa izan da, sekulako arrakasta, beraz bai batean da bestean lan egin zuten herritar danei eskerrak eman nahi dizkiet, gogorarazi asteburu honetan goxua daukagula, eta gonbidatu herritarrak bertan parte hartzea baita ere. Mila esker danai.